Gurea zerbitzu erakunde euskalduna da, bere baitara biltzen dituen herritar eta profesional gehienak halaxe direlako. Horren jakitun, euskarazko irakaskuntza arloan apustu sendoa egiten gabiltza Bizkaian erreferentziazko erakunde izateko. Eta gure nahia da, prestakuntzaren ondorio natural gisa euskaraz lan egitea, osasun arretaren kalitatearekin eta segurtasunarekin zerikusi zuzena daukalako, eta gure herritarren naiz profesionalen eskubidea delako, beraz gure gizarte erantzukizuna. Nondik sortu da Barrualde Galdakaoko erakunde sanitario integratua medikuntza graduko Euskal Adarreko ikasleentzako irakasgune izateko ideia? Bueno, historia nahiko luzea da. Ni sartu nintzenean dekano moduan, hausnarketa bat egin genuen, eta konturatu ginen, sartzen ziren kopuruak medikuntza graduan, txikiegiak zirela. Izan ere, orduan 250 ikasle sartzen ziren, hemen Euskadin, fakultate bakarra esan ginen momentu horretan, eta gero egresatuek normalki erresidentzia espezialitate egiteko formakuntza egiten dute, eta horretarako plaza hori baino gehiago zeudela. Beste aldi batean, osasun sailak eskatu zigun baita kopuruak igotzea. Gu badakigu gure topea zegoela 310ean. Zergatik? Orduan zeuden irakasguneak 4 ziderelako. 2 Bizkaian, Gurutxetan eta Basurton, beste bat Araban, dela Txagorritxu, eta 4. Donostia. Irun eta Marroetatik, adibidez, Irun eta Hogeta Marrera joateko, pentsatu genuen Galdakao Usansolo ospitala oso egokia zela, alde batetan guk daukagune eskara gehien Bizkaian delako, eta bestalde batetik ospitale, referentziazko ospital handia delako, eta Barrualde Galdakao esi horretan lehenengo mailako arretako zentro asko daudela, eta noski gu pentsatu genuen hori lotu beharko genuela euskara adarrarekin. Ze ingurune euskaldunagoa da. Eta zer eskaintzen edo eskainiko di unibertsitateak erakunde hori bideratzeko? Nik uste dut guk eskaintzen duguna da ingurune akademikoa. Ingurune akademiko horretan sartzen dira 3 osagai ikasleak, irakaskuntza. Eta bestel batetik ikerkuntza. Badakigu gaurko medikuntza ikerkuntzarekin lotuta dagoela, eta guk txertatzen duguna ospitale horretan edo edozein ospitaletan da guk dauzkagun ikerkuntzako baliabideak eta baita giza baliabideak, teknikak eta ingurunea baita. Euskal Herriko Unibertsitatearekin 2018an egin zen hitzarmena tarteko, unibertsitate ospitale izateko zein urrats eman ditugu orain arte? Hasieran 6. kurtsoko ikasleak jaso genituen, praktikak, hau da txandaketa egiteko. Eta benetazko medikuntzaren iharduera ezagutzeko eta ezaguera osatzeko, iaz lortu genuen sinatzea benetazko irakaskuntza unitatea bihurtzea. Horretaz hasi genuen 4. kurtsoko klaseekin, benetazko klase teorikoak eta praktikak. Eta momentu honetan prestatzen ari gara datorren urterako 5. kurtsoko klase teoriko eta praktikoa bukatzeko, eta momentu horretan ja 2. zikloaren klase guztiak emongo ditugu hemen. Unibertsitateko irakasgune modura zer da faltan botatzen duzuena? Garrantzitsuna izango zen eraikin propioa edukitzea. Momentu honetan erabiltzen ari gara ospitaleko gela edo lekuak, eta aproposak dira, baina hurrengo urtetan etorriko dira gure gana ikasle gehiago, eta beharko dugu eraikin propioak batez ere ekintza osagarriak betetzeko. Adibidez, ospital birtuala, liburutegia, ikasgelak, eta bar. Eta, ikasle gehiago etortzen badira, irakasle gehiago beharko ditugu. Zein berezitasun dakar medikuntza graduko Euskal Adarreko ikasleak izatea gurera datozenak? Bizkaian erreferentziako euskarazko irakaskuntza unitatea gara?
Bueno, geho ematen dugun irakuskuntza osoa euskeraz egiten dugu, eta horrezegatik ikasleak etortzen dira guregana euskeraz ikasteko. Horren arte ikasleek aukeratu dute non egin laugarren kurtsotik aurrera ikaskuntza. Baina orain euskarazko gradua lortu ostean, segurazki zuzenean guregana etorriko dira. Medikuntza ikasketak euskaraz egitea hautatu zenuen. Hala ere, ibilbidea euskara hutsez osatzeko nahikoa zailtasun daukazue. Laugarren mailatik gorako ikasketak euskaraz egiteko aukera eskaintzea, erabakigarria izan da gurera etortzeko? Egia esan Galdakao zen geure lehenengo aukera izan, beste ospitale batzuk hurbilago daudelako eta geuretzat egokiagoak izango zirelako. Baina ona etortzean euskeraz asko hitz egiten zela ikusi genuen eta horrekin oso pozik gaude. Eta gainera bai irakasle bai Galdakaoko kudeaketa oso ona dela ikusi dugu eta beraz ospitalea berriro aukeratu beharko bagenu Galdako aukeratuko genuke. Gu lehenengoko mailetik dakintzu gure formakuntza guztiz ezala euskeraz izango, bai uste du garrantzitsu da zikeratarik edo aukeratutie euskeraz eitzie, gu askoz berozu hau sentiten garalako euskeraz ikasten eta berbetan, orduen etorkizun baten nahi badun bai mirrero, bai beste gauze batzuk euskeraz esatie, garrantzitsu da azikeratik bultzatuti hori ere euskeraz eitzie. Etorkizun hurbileko egoiaraldirako gurean tutore euskalduna aukeratu dezakezula jakiteak, pisua eduki dezake gure erakundea edo beste bat aukeratu orduan? Bai, guztiz. Oin dela egitzi eukindot Galdakara datozen egoierreri eskaintzen jakien auken honen berri, eta naiz eta lehendiko bai bertan geratzea aukeratzat neukan arren, etorkizuneko formakuntza hori euskeraz egiten jarraitzeko aukera bermatzeak pisu eukingo da nire erabakien. Ikasketa buru zarenetik, egoiarren prestakuntza ibilbidean euskarari ematen zabiltzaten lekuaz, zer daukazu azpimarratzeko? 2018an gaia jorratzen hasi ginen zuzendaritza medikoa, giza baliabideen zuzendaritza eta euskara zerbitzuarekin batera. Harrezkero, urrats garrantzitsuak eman ditugu gure eziko prestakuntza espezializatua euskalduntzeko. Hala, 2019tik euskarazko tutoretza bermatuta daukate gure egoiarrek irakaskuntza unitatea osatzen duten irakaskuntza zerbitzu guztietan. Barne mediku egoiarren prestakuntza ibilbidea egitera etorri aurretik, hautagaiei galdetu egiten diegu tutore euskalduna nahi ote duten, eta egindako aukeraren araberakoa eskaintzen zaie. Era berean, prestakuntza eskaintza elebiduna zabaltzen ari da, bai eta irakaskuntzako materiala eta dokumentazioa pizkanaka itzultzen ere. Identifikatuta dauzkazue zentzu horretan hobetu beharrekoak eta ekintza plana prestatuta? Bai, Leire, azken urteotan gure esian profesionalen aldaketa izanguratsua gertatzen ari da. Duela, 36 urte ospitale hau martxan jarri zutenek erretiroa hartu dutelako. Horrek ekarri du euskararen erabilera haztea eta sendotzea. Hau da, euskara gehiagotan eta gehiagorekin erabiltzen dute egoiarren promozio berriek. Ezin dugu ahaztu ordea, MIR estatu mailako sistema dela, eta urtero hartzen ditugula gurean Euskaditik kanpoko egoiarrek. Hoien kasuan, euskalduntzeko ikastaroak eskaintzen zaizkie lehenengo momentutik guretzat garrantzitsua delako eta hortaz baita eurentzako ere. Ondo diozun bezala, euskarazko ikastaroen eskaintza zabaltzen ari gara eta irakaskuntzako dokumentazio guztia pizkanaka itzultzen. Naiz eta azken 2 urteotan pandemiak geldialdia ekarri duen zeregin horretan, beste hainbestetan bezala. Zuek ondo dakizuenez, nik zainketa intentsiboetako unitatean lan egiten dut eta oso gogorra izan da. Eta zoritxarrez, azken egunetan berriro okertzen ari da. Baina, asmo sendoa daukagu martxa berreskuratzeko. Egoiarrak tutore euskalduna hautatu duelako zu bere tutore izateak prestakuntza ibilbideari lotuta zer dakar? Ez dakar lan berezirik. Eguneroko jardunean, nire ustez errestu egiten digu gure lana,
behar bada igual bai informazio zientifikoa bilatzerakoan edo historia klinikoa idazterakoan ez dugulez euskaraz egiten, hor ikusten du zailtasun gehiago. Eta hor bai dagoela lana egiteke, gure aldetik. Guretzako benetan norbaitek gu aukeratzea bere tutoreak izateko postasun handia da, harro egoteko gauza bat da. Baina euskaraz egin nahi badute, bai ondo. Guk dekogu gure plangintza guztiak deuskogu euskaratutak eta erderaz eta euskeraz. Horretaz aparte, egoiliarren helburuak bateratzen dituen txostena ere, bai erderaz zein euskeraz daukagu. Eta aparteko lankargarik ekarri aldi zute ikasle euskaldunak hartzeak, eta hala bada zein eratakoa? Normalean medikuntzan gauza zientifikoak ingelesez dauz. Orduan da lan gehiago izan, dano ingelesez ikasi dira. Egiten deguna da gure egoiliarrak gurekin egoten diren 4 urte horietan, unitate desberdinetan pasatzen dira, eta lortu deguna da unitate bakoitzean dagoen mediku euskaldun batek horrek izatea egoilar euskaldun horren ardatza. Eta orduan beraiek aukera daukate, subespezialitate bakoitzetik pasatzerakoan, unitate horretako mediku euskaldun batekin egoteko. Tutore zereginean zer da faltan botatzen duzuna? Faltan botatzen dudana gehien bada, igual, dala lan bat ez dala nahiko aintzat hartua izaten ez da aintzat hartua izaten gure orokorrean. Dala lan bat beharrezkoa nahi badugu mantendu kalitatezko formakuntza bat eta egoilarri ondo formatuak nahi baldin baditugu, eta momentu honetan arazo bat izan litekela ez bada lan hori nahikoa baloratzen. Eta ez dakit edo ordu gehiago eukitzea, edo denbora gehiago eukitzea, edo kurtsoak, formakuntza guri ematea. Denbora. Denbora. Denbora bota duzen dugu falta. Baina denbora guztietarako. Denbora behar dugu ebaluazioak egiteko, eta beraiekin egoteko, gauzak azaltzeko. Gurera etorri orduko, egoilerraldiko prestakuntza ibilbidea euskaraz egin ahal izateko tutore euskalduna nahi ote zenuen galdetu eta baietz erantzun zenuen. Zer suposatu du horrek? Dena euskeraz lantzen duzue? Dena euskeraz lantzea ez da posible, tamalez, baina, bai suposatu izan dau, ohiko harremanak direzenak tutorearekin euskeraz egitea eta batzartzen garena eta edo euskeraz mintzatzea gure artean, eta gainera zerbitzuan beste lankideek ere ni euskalduntzat hartzea. Egia da, gero terminologia zehatz baten edo medikuntza sari garenean berez, hor zailtasunak dauzela tratua euskera utzean egiteko. Eta zergaitik egin zenuen autu hori? Tutore euskalduna eskatzen? Ni euskalduna naz eta suposatu nuen, eta euskeraz egin nahi nuen nire formakuntza hemen Galdakaon, da beste barik. Zerbitzetatik egin ohi dituzuen txandakatzeetan ere, zaintzen alda fakultatibo espezialista euskaldunekin jardutea? Egia esan uste dut nahiko ausasko kontu badala. Hau da, ez da neurririk jartzen egoilar euskaldunak adjunto euskaldunekin edo egoteko, baina azkenean nolabait euskaldunon artean edo identifikatzen gara eta gure artean euskeraz egiten dugu. Bestalde, ensaio kliniko osagarriak ere eskaintzen zaizkizu, esaterako bihotz biriketako bizkortzea. Horietan euskarazko eskaintza zenbaterainokoa da batetik, 10-era? Nik pertsonalki ez dut inolango ensaio klinikorik euskaraz jaso, eskaintza balego oso murritza da, ez dakit, batetik 10-era igual 2, ez dakit egia esan. Eta ikasketak eta prestakuntza euskaraz egitean azken helburu naturala euskaraz lan egitea da. Hori, neurri handi batean, zeuen esku dagoela uste duzu? Bai, horri baiezko borobil batekin erantzun behar dutzat. Euskara egunero hitz egin behar den erraminta izan beharko litzateke. Esua bere horretan utzita, geldi utzita, itzaliko dela, era berean hizkuntza bategaz. Eta azken finean gu gara, euskararen sugar hori auspotu eta berpiztu behar dugunak. Herritarrek osasun arreta euren aukerako hizkuntzan jaso ahal izatea garrantzitsua da, zergatik? Premiazkoa da, garrantzitsua ez premiazkoa.
Zergatik, argi daulako pazientea bere ama hizkuntzan egiten dagoenan berba, askoz be gusturago dagoelako, anamnesia klinikoa zehatzago egin daiteke, bera espresatzen da hobeto, eta gainera nabaritzen da pazientearen konfiantza, medikuarekiko dekon konfiantza harreman hori sendotzen dela. Profesional gehienak euskaldunak izanik, pein ulermen maila egokidunak, inertziak apurtu eta egunerokoan ahal denetan euskaraz egingo aldugu? Ez alda hori gakoa lana euskaraz naturaltasunez egiteko? Alde batetik, uste dut, eremu formaletik instituzioetatik eskatu behar dela euskera. Bestetik, euskaraz jakin bai, baina egiten ez dutenei, uste dut ezin jakiela modu formal batean, edo presionatu edo ez da gizeran esan. Azken batean, uste dut errealitate soziokultural baten ondorio dela eta beharrezkoa dela norbanakoan gandik urtetetan borondate hori. Orduen hori ulertarazi berriako eta bestelango igual formulak edo aplikatu beharko lirateke. Eta bukatzeko, euskaldunoi uste dut dagokigula, besteen artean euskeraz lehenengo hitza egitea, gazteleraz jotzen bada ere guk gure hizkuntzari eustea, eta abenduaren 3 gerturatzen ari jakun honetan gurera ekarri gureko nauen Musa Ante idazle kurdoaren hitzak. Eta horrela dio. Nire hizkuntzak zure estatuaren oinarriak astintzen baditu, horrek esan nahi du ziur asko zure estatua nire lurrean eraiki dozula.